Dataton moduko ekitaldia negozio ezagutza eta teknologia hurbiltzeko aukera bat da. Fabrikazio aurreratuen energiaren eta osasunaren sektorei balioa emanez. Benetako enpresei lagundu zaie beraien beharrak erronketan bihurtzen. Adimen artifizialaren aukerak benetakoak direla erakutsi digute tokiko hornitzaile teknologikoak. Hain zuzen ere, Baikek adimen artifizialaren erronken inguruan egiturazten ditu bere ardatzak. Ekosistema ezagutzea, gure gaitasunak eta talentua garatzea, datuaren ekonomia erraztea, dataton bezalako espazioak sortzea, erabilera kasuak ikustarazteko eta sortzeko. Beti ere, etika eta araudi puntuak betez.